LH egun bat 3 momentutan banatuta dago. Irekiera, garapena eta egunaren itxiera. Egunaren irekiari dagokionez egiten dugu momentu berebila. Momentu berebila da gogoeta eta hausnarketa egiteko momentua, eta honetaz gain ere barnekotasuna lantzen da, ez? Eta momentua goxo egoteko momentua da, egunari irekiera emateko momentua, bakoitza bere tutorearekin egoteko momentu goxoa, ez? Baina ez bakarrik hori. Autonomiarekin lotutako abilezi eta trebezi horiek ere lantzen ditugu, batez ere, planifikazioarekin eta antolakuntzarekin lotura dituzten gauzak lantzen ditugu. Egunaren hasieran, egin beharreko lan guztiaren agenda aurkezten zaie. Astelehenetan ere helmugak zehazten dituzte. Ondoren pasako ginateke garapen fasera. Garapen honetan izango lirateke gurean zarein zehar egiten ditugun ekintzak. Bai ala bai proiektua lantzen dugu fase honetan, eta bai ala bai ikasi behar dituzten gauzak. Eta hemen daude bai ikasi behar dituzten gaitasunak, baita edukiak ere bai. Egia da egunero egin behar duten zerbait dela, egunero egiten duten zerbait dela, eta errepikapenari esker lortzen dituzte eduki horiek bereganatzea. Momentu honetan egiten dugu txokoka lan, neurozientziak esan digu azken finean ikasle baten arreta maila edo arreta denbora dela 20 minutukoa. Horregatik, 20 minuturo ikasleak aldatu egiten dira txokoz eta rutina mozten dute, indarrak hartzen dituzte eta berriro gai dira atentzioa mantentzeko. Ulermen proiektuak da beste proiektu potolo bat gure ikastetxean. Lotzen dituen ikasgaiak ingurunearekin lotutakoak dira, baita hizkuntzarenak ere bai. Garrantzitsuena zer da, ulermena garatu nahi dugu proiektu hauen bidez, eta ikasketa esanguratsu izan da dira. Eta lotura eginez, beraien arteko edo eukrien lotura eginez, lortzen da ikasketa esanguratsu hori. Baina honekin batera ere pentsatzen trebatzen erakusten diogu gure ikaslei. Askotan esaten diego, ala, pentsatu, baina nork erakusten diez pentsatzen, ez? Pentsamendu errutinak eta trebeziak lantzen, hori lantzen dugu, ez? Beraiek gai izatea, arazo baten aurrean zenolako galderak egin behar duten beraien buruari. Hartz izango litzateke beste proiektu bat. Bere garaian ematen genuen musika eta plastika bakoitza gure aldetik, ez? Ikusi genuen zenolako lotura egin genezaken horren artean, eta zenolako onurak ekarritzaken horrek. Laugarren mailatik aurrera gainera, hizkuntza proiektuarekin lotuta hartz ikasgaia ingelesez irakasten dugu. Gero baditugu esandako beste ikasgai espezifiko batzuk. English, erlijioa eta erlijioekintza eta gorputz hezkuntza. Proiektu hauek baditugu, baina baditugu beste proiektu transversal batzuk. Izango liratekeela matematika, robotika, bizikidetzarekin lotutako bitartekaritza, eta elkarbizitzak.